aurtengo uda hauteskunde kanpainan hasi dugu eta 6. eguna dugu gaurkoa. Espainiako gobernuko presidentetzarako bi hautagai nagusiak biko eztabaida izan zuten eta hauteskunde hauetan izango den bakarra izan zen. Eztabaidaz geroztik PPek bi aulki gehituko dituela eta PSOEk 4 jaitsiko dituela diote inkestek, hortaz PP gailentzen dute eztabaidan. Bestalde eta eskuinari aurre egiteko Hego Euskal Herrian atzo Mertxe Aizpuruak Gipuzkoako EH Bilduren kongresurako zerrendaburuak Forum Europa Tribuna Euskadin agerraldia egin zuen. Bertan berretsi du EH Bilduk, PPek eta Voxek edozein gobernu lortzea saihestuko duela, bai koalizioan, bai bereizita. Euskal Autonomia Erkidegoko eraikuntza sektore osoak etxeak zaharberritzeko diru laguntzak handitzeko eskatu dio Eusko Jaurlaritzari. Europako funtsa osa dezala eskatu dio. Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako eraikuntza patronalek duela 2 aste eskatu zuten bidean gelditu diren eskaerak aurrera eramateko Jaurlaritzak aurrekontuetatik dirua bideratzeko. Atzo eskaera honetara batu ziren 3 lurraldetako aparejadore elkargoak, Hego Euskal Herriko Arkitektoen Elkartea eta Bizkaiko finka administratzaileen zein ingeniarien elkartea. Gaur eguerdiko magazinean Miren Elgarresta Emakundeko zuzendaria izan dugu gurekin eta albistegiaren ostean izango duzu elkarrizketaz gozatzeko aukera. Eman izan diren urratsak, nolabait errotu egin behar ditugula eta sustraitu egin behar dugula ondo gure gizartean. Hala eta guztiz ere, benetan, nik gure gizartean benetan konfiantza handia dut. Nik uste dut emandako urratsak azken urte hauetan egiturazko urratsak izan direla, beraz nekez horrelako mezuek eta modu batean ezpadare lortuko dute momentu honetan gure herrian daukagun ikuspegi feminista kolokan jartzeko. Baina beti ere adi egon behar eta erne mantendu egin behar. Araban, txinko horrekaitzak 6.653 hektarea hondatu zituen, agroseguru estatuko nekazaritzako aseguru erakundeak adierazi duenez, zereal laborantzan izan ziren kalte gehienak. 6.000 hektarea horiek soilik aseguratutako lurzaiak dira eta elkartearen arabera Araba izan da estatu osoan ezbehar azalera handiena izan duen lurraldea. Foru Aldundiak iragarri zuen lehen sektorentzako ezohiko diru laguntza sorta bat prestatzen ari dela. Euskal Herrian ezin izan zuen irabazi, baina Turreko 10. etapa irabazi du Pello Bilbao gernikarrak. 5 urteren ostean berriz euskal txirrindulari bat nagusitu da. Garaipena zoriontzeko Frantziako Turreko Twitterreko kontu ofizialak Espainiako bandera jarri du, baina akatzaz konturatu ondoren editatu eta ikurrina jarri dute. Pello Bilbaoren garaipena kontatzeko.